lan emezanen, dueñasen, zabaian, edo Espainiar zer Frantziako espetxe kriminaletan dauden preso politiko guztiek. Iesean eta deportazioan ditugun lagun eta burkide guztiek. Etxean eta gurekin nahi ditugu, herri bat daukagulako askatzeko. Doakie, besarkada indartsu bat ere, Kataluniako preso politikoei. Besarkada bera, nazio eta herri zapalduetan askatasunaren alde jarduteagatik, espetxeratu dituzten preso politiko guztiei. Animo lagunok, burkideok, eta gure irlandar, anaia rebek, dioten moduan, txekiarla, gure eguna helduko da! Baina ez izan dudarik, guztiak etxeratu ezkero, Euskal Herriaren askapen nazional eta sozialaren bidean aurrera urrats garrantzitsua emango genukela. Gurekin izango genituzkela lehen lerroan Euskal Herriaren aldeko borrokan, lehen lerroan Euskal Herriaren independentziaren eta sozialismoaren aldeko borrokan. Ez dugulako libre izaterik haiegabe, haiekin askatuko baigara gu ere. Askatasuna euskal preso politikoentzat, askatasuna ieslari eta deportatu politikoentzat, askatasuna euskal herriarentzat. Gora Euskal Herria askatuta! Gora arriba! Gora arriba!